Urkiolako lehen maldetan talde erabat sakabanatu da eta une honetan bi gizon geratzen dira lasterketa buruan. Hirugarren bat ere oraintxe da bat egiten lasterketa buruarekin. Kaiku taldeko Jorge García Marindau, David López, Euskal Teleuskadikoa eta Ruben Lobato goitik pasatzean ohiko zirkuituari itzuli bat emango diote, beraz 55 kilometro geratuko zaizkia aurtengo ekitaldiari amaiera emateko. Esan bezala, Urkiolako igoera jokuan, azkardoa lasterketa David López, Ruben Lobato eta Relax taldeko Jorge García Marin atzean geratu dira, gainerakoak, 27 laguneko iesaldi hori erabat sakabanatu zaigu, jo dezagun errepidera, jakin dezagun, hemen irudietan ageri zaizkigun gizon hauen atzetik, gainerakoak nola diren, zertan diren, inu eiztaran, Arratsaldeon. Arratsaldeon, hirukote bat datorre eta beharra lortuko du aurreko hirukotearekin bat egitea. Nicolás Mateoseko Víctor García Estevez da horietako bat, Espiukokoa bigarrena, Ignacio Sarabia Díaz eta hirugarrena Tim Tia Krefeko Michael Lang. Beraz, hirukotearen atzetik oraintxe 2 kilometro faltatzaizkie gora iristeko, beste hirukote bat, 10 bat segundura, eta askoz atzearago ikusten ari gara 27 txirrindulari horietatik gelditzen diren apurretako batzuk saiatzen ari direla aurre aldera etortzen. Euskaltelek 3 sartu ditu, horietako bat Albizuri da, eta horiek 3. taldean datoz. Beraz, lasterketa buruan hirukote bat, eta gertu 8 bat segundura beste hirukote bat. Lasterketa buruan 4 gizon, buruaren atzetik 2, Lang eta Sarabia, eta ondoren boskote bat, Carrasco, Beñat Albizuri, Hernández Pate eta Iñigo Lazkano. Harrapatu dituzte horiek tropelekoek, beraz bidean zapalatuta zijoazen txirrindulari guztiak harrapatu ditu tropelak, eta aipagarriena lehen aipatu dugun 27 txirrindulariko iesaldian, Kelmek, Komunidad Valencianak ez duela inor sartu, normalean ibili zaleak dira Komunidad Valencianako txirrindulariak, baina gaur hainbeste txirrindulari aurrean ibili diren arren inor ez dute sartu eta gero atzetik lana egitea egokitu zaie. Badirudi atzean Euskaltel taldea ari dela lanean. Nik uste lehenengo Urkiolarako igoera horretan taldea desente txikitu dela, eta hori esatera nindoan, txirrindulari gutxi datozela. Eta hortik Euskaltel talde izatea pixka bat hor lanean ari dena, ez? Euskaltel Euskadi gogoratu aurrean David López daramala, baina Euskaltel Euskadik gaur beste behin Iban Maioren aukera jokatu nahi du Urkiolan. Iban Maio sasoiko dago, eta Iban Maio sasoian dagoenean erne erozer gauza egiteko terrebe baita igorreztarra. Bueno, oraintxe hartu ditugu guztien zenbakiak, Ed Esparnek, Jose Luis Carrasco, Perjet, Pertonanik, Karpetx eta Valverde sartu ditu. Euskaltelek Iban Maio, Igor Anton, Beñat Albizuri, Antxon Luengo eta Iker Kamaño, Saunier Dubalek, Ricardo Rico, Komunitat Valencianak, Bernabeu, Eladio Jiménez, Ezequiel Mosquera, Petxarraman eta Ruben Plaza, Relaxek, Jose Miguel Elías, Espiukek, Enrique Salgueiro, Orbeak, Lazkano eta Zumeta, Kaiku Ricci Serrano, Molinos Resortek, Alexis Rodríguez eta Andalucía Paul Bersanek, Francisco José Martínez Pérez. Hortxe dugu taldea, inigo eiztaranek aipatu dugun taldea, Euskaltel Euskadiko gizonak jo eta kelanean. Esan bezala, iesaldian, ez dira moldatzen. Pentsatzen David López izango zela, pixka bat erreleboak emateari utziko ziona, bere taldean atzean ari delako lanean, eta hortik, desadostasun hori sortzea. Euskaltel Euskadi oso maila politari da ematen. Atzo zoragarri egin zuten, bai Iban Maio lasterketa buruan, baita David Herrero eta Aimar Zubeldiak atzean izan ziren erasoaldietan, Erne oro kontraerasorako prest, Buruzko bueltan berrez, zer esanik ez, eta pagaraipena Neilan, saikapen nagusia, David Herrero ondo, Burgosen ere,
Garaipen politak ditu Euskal Herrian. Bai, Euskal Herriko itzulean aurten, bai, Urkiolako igoera honetan, azkeneko urteetan, Donostiako klasikoan. Euskal Teleuskadi, ordezkaritza handiarekin, taldearen buruan jarrita. Tamaino Albizuri, Luengo Antigor Anton, Unai Etxebarria ere hor da, Iban Maio, David López ere ikusi dugu. Eta Iñaki Isasi ere ikusi dut, baina ez bizikleta gainean. Hemen kazetarien artean ere ez horri da, bueno, ni bezala Seba eta telebistaz ikustera. Atzo ikusi genuen, aurrean, Iñaki Isasi. Aurten ikusi dugu, behin baino gehiagotan gainera aurrean Iñaki Isasi. Frantziako turra, ez du badaezpadako egin. Arespalditzakoak irabaztea bakarrik falta izan zaio. Bai, Azken astean, iesaldian. Ze erakustaldi eman zituen. Txirrendulari puska handia, benetan... Talde gizon ona. Egia esan, era guztietako gizona edo txirrendularia da, ez? Leku guztietan ondo moldatzen da, esprinean, aldapan gora, iesaldietan, talde gizona ere bikaina. Eta egia esan, talde guztientzako horrelako txirrendulariak derrigorrezkoak dira, ez? Gizona, bai bizikleta gainean, ala bizikleta alde batera utzita ere. Gizon estimatu da, Iñaki Isasi. Bere taldekiak ari dira lanean, ez da zerri izango hor, ondamenean Iñaki Isasi. Nik uste txalotzeko dela Euskaltelen jarrera, naiz eta iesaldirik ez egon aurretik, beraiek hartu dute erresponsabilitate hori, beraiek dira erresponsabilitate hartu behar dutenak, eta esan bezala nik uste dut jarrera guztiz txalotzeko da. Dimara bidean taldea, talde handi xamarra, gaurko iesaldia, 27 lagunekoa. Urkiola pasa ondoren amaitu da, Euskal Teleuskadi buruan jarrita, Iban Maioren aukera jokatzeko asmotan gaur ere etxeko taldea. Gogoratu, Orbea ere hor 4 lagunekin da, Kaikuk ere badu ordezkaritza, oraindik dena dago erabakitzeko. Ordu irudietan Alejandro Valverde, 26 urte ditu, 2002an egin zuen debuta. Eta geroztik makina bat garaipen lortu du Alejandro Valverde. Horten bertan bostetik 4 proturrean. Bost garaipen eta 2 podium Euskal Herriko itzulian eta Romandiako turrean. Dauphinelli beren, azken sailkapenean 7. geratu zen. Irudi hauxe, ari zaigu eskaintzen aurtengo ekitaldia, Euskal Teleuskadiko ordezkaritza buruan jarrita, dena gauen atzetik. Eta harrigarriena, lehen aipatu duguna, inork ez duela ahalegin bakar bat ere egin talde horretatik ies egiteko. Denek ontzat eman dute momentu honetako egoera. Eta hori aipatu askotan, telebistan ikuste ez dena, ez? Hasierako kilometrotan lanean hiltzen diren gizonak. Kasu honetan, Albizuri eta orain arte ere Unai Etxebarria zeuden lanean, eta hauek dira lanik gogorna indutena, azken finean kilometro askotan tiratu dutelako. Eta hemendik gora, beste 4 txirrendulariek argi dago lanare egingo dutela, baina pentsa ez, zer nolako, ez dakit lana ezberdina da, azken finean, ibilbide lauean 30 kilometrotan zehar lana egitea oso gorra da. Eta gero aldapan gora, egia esan hor tiraka joatea edo erruberan joatea, esan daiteke iaia antzekoa dela eta berehala, bakoitza bere lekura joango da. 10. kilometroan sartu direla, sprint berezia dutela oraintxe bertan, 9 kilometro faltako direla, eta Etxebarriak egin beharreko lana egin duela, oraindik ere talde honetan segitzen duela, baina ez mutur-muturrean lehen ikusi dugun bezalatxu, eta ez dakigula, erasorik izango den, honenak hortxe aurreko talde horretan dira, eta bakarren batek beharko du zerbait egin nahi izan ezkero. Orantxe, Orbeako gizon bat. Eta jarrera horixe eta aspaldi eskatzen genuena, ez? Azken finean, ordoazen txirrendulari guztiak badakite Urkiolako gainean aurrean egoteko moduan ez daudela. Eta pixka bat, aurretik bere burua, hor aurrean erakusten badute, areta hobeago. Mainarira bidean,
Metro batzuk hartu ditu Julen Zuberok. Errezen egin du bizkaitarrak. Ea eusten dio. Ausardia erakuste hutsa, bada zerbait. Baina haizea kontra du eta zail izango da, bera bakarrik tropelari tartea zabaltzea. Baina behintzat bere burua erakutsi du, hor babesean joan da. Julen Zuberok ere inork baino hobeto berak daki, hor behin aldapa hor hasita. Jai izango dela, beste gehienek bezala. Ez da gutxi, azken finean, helmugara 10 kilometro falta diren momentu honetan, bere burua hor aurrean erakustean ikuste gauza politia dela eta atzean ikusten ari gara oraindik ere Euskaltel taldeari dela lanean, Unai Etxeberria berriz ere bueltatu da talde buru horretara. Eta hor, pixka bat nik uste diferentzia hori mantenduko diotela Julen Zuber hori, egitelako oraindik ere gora iristeko kilometro esente falta direla eta batez ere oso gorra diren kilometroak. Mainari hor amaituko da ordekan egin beharrekoa. Mainaritik gora aldapa gogorra dute. Julen Zubero lasterketa buruan da. Eta hemen atzean ez aldaketarik. Eta aldapa hasiera hortxe dago. Sei kilometro inguruko aldapa. Bizikletan igo duenak, badaki, zenoko gogortasuna duen Urkiolako igoerak. Autoan igo duenak ere jaingo du, seguruen. Hori zaten indoan, kotxez igota ere, nabaritzen da bai. Hor baude buru batzuk, non kotxea ere, bera ere, gelditu egiten. Baina benetan gogortasuna bizikletarekin probatzen da, Mikel. Bai, hala da. Ja, hemenik aurrera ze ikusten erorikoa. Bai, hor txirrindulari asko erori dira, hor eskubialdean. Saunier dualeko bat. Valverde ere bai. Bai. Valverde eta Saunier dualekoa ez dakit Rico edo bestea den, bai Rico izango da. Bai, Valverde eta Rico biak erori dira beste batzuren artean eta nik uste aukerarik gabe geldituko dela iaia. Bere taldekide batzuk gelditu dira zain, Berget, hain zuzen ere, eta ez, nik uste itzuliko dela, baina ez dakit ez ote duen ordainduko gero aurrekoekin bat egiteko ahalegin horretan utziko duen indar guztia. Valverdek ez du suerte handirik izan, ez eta Mariano Ricok gehiago kostatzen ari zaio Saunier dualekoari, eta hori bai nik uste baztertu egin gentzakela. Ez du inongo laguntzarik izango Mariano Ricok, beraz bat gutxiago gaur hemen irabazteko aukerarik gabe geldituko da. Valverderen taldeak ondo erreakzionatu du, taldekide batu bat euskan eta hortxe ditu hirurak. Karpes bera ere laguntzera etorri zaio Valverderi eta saiatuko dira lehen bailen besteen gana inguratzen. Hortxe ikusten dugu errepikatuta eskubialdean. Nola gertatu den, erorikoa Perregetek hartu du Valverde, gurpilean eta badarama, edo badakar. Hemen talde nagusira orduz Alejandro Valverde. Eta pena Ricardo Ricori gertatu zaiona. Eroriko baten erruz, garaipenaren jokutik kanpora geratzea, beti da penagarria. Bai, hor, mendatea hasi baina aurreko kilometrotan tentsio desentea egoten da, txindori guztiak hor aurrean hasi nahi dutelako. Eta ikusi da, txindori gehiagi sartu direla, leku estu horretan eta hortik lurrera jutea. Ez, nik uste Valverde aurrera saiatzen joango dela, agian aurreko taldean sartzea lortuko du, baina nik uste horre egindako esfortzua hor goikaldean ondo ordainduko duela. Anton Luengo pasada burura Iker Kamaino hori aurre hartuz. Hor da Luengo atzera begira Iker Kamaino, hor dute Iban Maio, beste bi taldekide ere bai, Igor Anton. Euskaltel Euskadi gauzak nahi bezala ditu, lana gogotik egin dute, ondo egin dute eta orain talde buruak erantzun behar du. Iban Maioren garaia izango da laster, taldea luzatzen ari da, taldea ikitzen ari da. Horatu Alejandro Valverde eta Ricardo Rico erori egin direla italiarra aukerari gabe geratu da atzean. Valverde aurrerako bidean da. Hemen dugu 20 segundu Valverde lasterketa burutik. Hemen dugu esan bezala Anton Luengo, beraz 20 segunduko atzerapena darama une honetan Alejandro Valverde. Oso ondo Euskadi taldea, 6 gizon eta 3 euskaltelekoak. Nik uste benetan
egindako lana bintzat justifikatua dagoela hor ikusten ari garen. Valverde. Richie Serrano, talde itxiz. Betxarroman, Komunia Valentzianakoa. Errelaseko gizon bat, tartean. Anton Luengo. Anton Luengo ere igotzailea da. Goi mailako igotzailea, afizionatuetan maila harrigarria erakutsi zuen. Anton Luengok berari da igoera erritmoa jartzen. Eta harritzekoa, bi gaztenak gelditu dira hor bukaera aldean lan egiteko, Antxon Luengo eta Igor Anton. Eta, bueno, horrelakoetan egia esan, normalean alderantzizkoa gertatzen da. Ez beti esperientziko gizonak gelditzen dira hor bukaera aldean lan egiteko, baina ikusten da gazte hauek ere, errespontsabilitate hartu dutela. Mezuak bidali nahi ezazkero, oraindik aukeran zaudete galdien zozketan sartzeko, zazpi bat. Zenbakia markatu behar duzue, Urkiolako azken igoera, aurtengo ekitaldia erabakitzen ari da Jaun Andreok, Vladimir Karpetx eta Alejandro Valverde atzean, aurrean Euskal Teleuskadi, Igor Antonekin eta Anton Luengorekin, Iban Maio darkarte gurpilean, Jose Antonio Petxarroman eta Richie Serrano, nik uste garaipena hauen artean jokatuko dutela. Oso atzera dator oraindik Alejandro Valverde eta nik uste etxi ere, unuzko ere etxi duela. Garaipena bost hauen artean jokatuko dutela uste dugu. Relasekoak geratzen ari baita. Igor Anton orain, galdakoztarra jarri da. Iban Maioren buruan. Iban Maioren aurrean. Igor hasiran Iker Kamaino kemandu errelebo bizi-bizia, gero Anton Luengo hartu dio txanda, eta orain Igor Anton da Iban Maio gurpilean hartuta doana. Petxarroman, asko ari da ritmoa bizitzen Igor Anton, gogor ari da jotzen. Oso gogor ari da jotzen Igor Anton. Maio errez doa, eta larri orain Petxarroman dabil, Richie Serrano ere geratzen ari da. Erne Jaun Andreok, momentu erabakigarrian gurpiletik kanpora daramate Jose Antonio Petxarroman Euskal Teleuskadiko gizonek. Hazi igoera egiten ari zaion Igor Anton. Bai, eta nik uste Iban Maio jakin badakiela nun jo behar duen. Eta oraindik ere Igor Antonen indarra aprobetxatzeko moduan dago. Biak geratu dira. Maio eta Anton geratu dira lasterketa buruan. Igor Anton txirrindulari gaztea da, bigarren urtea du hau profesionaletan. Iaz Italiako Giro egin zuen, ausardia handia erakusten du, parte hartzen duen lasterketa orotan galdakoztarrak. Eta Iban Maiok berriz ez dut uste, garai honetan jada aurkezpenik behar duenik. Iban Maio gaurkoa irabazi ezkero 22. garaipena izango luke profesionaletan, hor dator Iker Kamaino. Euskal Teleuskadi benetako erakustaldia ari da eskaintzen gaur etxean, Urkiolako igoeran. Oso ondo Euskal Teleuskadi taldea, 10 horrenetan, manik uste lau gizon sartuko dituela gain honetan. Eta ikusi behar, orain Maio eta Igor Antonek aurrera jotzeko moduan dauden eta garaipena bere gintzako ote den. Atzera begiratzen du Igor Antonek, anatzean Petxarroman ikusi dugu, Richie Serrano. Orain Richie Serrano sartu da irudian. Hau segundu besterik ez daude Euskal Teleko bikotea eta Petxarromanen artean, eta harrigarri xamarra iruditu zait, Euskal Teleko biak ezkerralderatik sartu dira, errepitearen ezkerraldetik, eta ahoa zabal duela. Petxarroman ezkerraldetik, atzetik Serrano dator, hau ere ezkerraldetik sartu da, eta ez dakit ezote duen bat egiteko aukerarik izango, oraintxe bertan martxan jarriko dugu kronometroa, diferentzia zertan diren jakiteko. Aurrean Igor Anton eta Iban Maio 6 segundura, Petxarroman eta Richie Serrano 10. Hortxe dugu, Komunitate Valencianakoa, Antonio Petxarroman, begibistan daramatza Euskal Teleuskadiko bi gizonak, Maio eta Igor Anton, baina hor momentu tartetxoa dago eta badoa Iban Maio garaipenaren bila. Igor Estarrak erabaki du, momentua dela aurrera jotzeko, eta denboraldiko 3. garaipena lortzeko. Oso erraz, Iban, oso erraz. Haua itxitea ia,
arnaz hartzeko ia beharrik gabe eta egia esan erreztasun handiarekin, aste honetan Burgoseko itzulian demostratu duen moduan, forma puntu egokian dago, atzo ere Donostian erakutsi zuen Jaizkibeleko gain horretan indartsuena bera zela, eta gaur noski aurkielako gai honetan ere berazen hautagai nagusiena eta badirudi ez duela hutsik egingo. Denboraldiko laugarren garaipena izango du Iban Maiok. Iban Maiok aspaldian ez du etxean garaipenik lortu. Azkeneko garaipena Euskal Herriko itzulia izan zen. Eta Euskal Herriko itzulia 2003 urtean irabazi zuen, geroztik ez du etxean irabazi Iban Maiok. Geroztik garaipenak Dauphiné Liberen, Frantziako Turrean Alcobendasen, Narankon, Asturiasko buelta, Dauphiné berriro, aurten berriro Dauphiné, aurten Burgosko buelta. Esan bezala, Iban Maiok bere 22. garaipena izango du, Igor Anton bigarren postuari eutsiz. Baina berela harrapatuko dute Richie Serranok eta Petxarromanek. 15 segundura pasada bere taldekidea eta 17 Richie Serrano eta Petxarroman. Atzetik Bernabeu dator Antxon Lungorekin batera, atzerago Fertonani. 28 urte ditu gaur egon Iban Maiok, 29 laster beteko ditu. Milionetakoa baita, abuztukoa. Abuztuaren 19koa okerrez baniz. Iban Maio lasterketa buruan bakarrik. Ez ala parte izango den hemen Iban Maio helmugaratzean. Zugu jende asko dagoela eta jendeak Euskal Herrian denak animatzen ditu. Baina jakina, etxekoa bada, biktima gehiago. Normala denez, horrela da, etxekoa eta benetan etxekoa ez da bakarrik euskalduna izatea baizik eta buruan entrenatzen du egunero eta aski ezaguna den txirendularien gura hauetan. Iban Maiorekin bat egin du Petxarromanek. Iban Maiorekin markatu Igor Antonekin. Eta Richie Serrano ere hor da, beraz Iban Maio lasterketa buruan, Serrano Petxarroman. Igor Anton atzera begira, gurpiletik atera dute Igor Anton. Euste dion Galdakoztarrak hor bikotearen gurpilari. Bien bitartean, bakarrik buruan Iban Maio. Horatu hemen azken garaipen. Azken txirrindulari euskalduna. Jon Odrioza izan zen. Urtiola irabazi azken euskalduna, 2001. Norbera taldean zuzendari lanetan ari den Oñatiarrak. 2001ko ekitaldi irabazi zuen Txaba Jimenezen eta Joaquin Rodríguezen aurretik. Geroztik Dario Frigo, Piepoli eta Joaquin Rodríguez izan dira Urkiolan irabazi. Gaur palmares horretan bere izena idazteko ahaleginean Iban Maio dugu. Eta podiuna dago orain jokoan eta podiumeko lehia horretan Bernabeu ere sarliteke. Atzean gelditzen ari da orain Igor Anton, beste biek jodute aurrera eta Bernabeu nik uste harrapatuko duela Anton eta ikusiko dugu beste bien gana ere iristeko aukera baduen. Iban Maiorenen atzetik orain, Serrano eta Petxarroman. Beraz lasterketa buruan aldaketarik ez da, buruaren atzetik datorren talde horretan Igor Anton geratu eginda, Richie Serrano eta Petxarroman geratu dira Maioren atzetik, hemen dugu bikotea, Kaikuko Gaztelarra, eta Komunita Valencianako gizona, Euskal Bizikleta irabazitako txirrindularia, Jose Antonio Petxarroman, Iban Maio, eta golpe harinarekin. Maio eta goitik bera zabalduta, ohikoa den bezala. Ondo bidean bera behar du izan garailea Urkielako gain honetan eta benetan ikusten da talde osoaren lana izan dela eta horrelakoetan ikuste taldekide guztiak oraindik ere arroago daudela horrelako garaipen bat lortzeagatik, ze benetan ikusteko aukera izan dugun bezala guztiak izan dira hor Ibanentzat lana egin dutenak eta azken finean lehenengo gizonetik azkeneraino guztiak bere apur hori eman dute garaipenak lortzeko. Atzo lortu ezten saria gaur izango du Urkiolan, Iban Maio gatzoko esan dugu. Taktikoki lasterketa zailagoa dela, Donostiako klasikoa. Zenen Urkiolan, azken finean hemen indarra da. Helmuga 6 kilometroko mendate gogorrean izatean.
Hemen ez dago sekreturik, hemen indartsuena nagusitzen da normalean. Atzo oso indartsu ibili zen Iban Maio. Petxarroman gurpiletik ateratu, Ritxi Serranok. Atzo aldapa gora sastre eta mentxobe bakarrik eutxi zioten Iban Maiori. Gaur inorkez. Gaur dena gutxi ditu atzean. Ritxi Serrano, bigarren postuaren bila. Esan bezala denboradiko laugarren garaipena izango du Maio. Urkiolako santutegi honetan. Ritxi Serrano. Gaztela bada, baina Euskal Herrian bizidena edo egonaldi guztiak egiten dituna behintzat. Bai, izan diteke Ereñosun bizi dela. Ereño eskalaguna bertakoa da eta bueno, entrenamendu saioak ere gurekin betetze ditu. Eta egia esan, hemen esan daiteke ia euskalduna dela, ze urte asko eraman ditu Euskal Herrian, afizionatu mailan Kaiku taldean ibili zen, gero Bake taldean eta hortik benetan bakarrik falta zaio euskara hitz egitea, ez? Beste txirrindulari batzu bezala, Samuel Sánchez bezala etxekotza daukagu, Ritxi ere. Ritxi Serrano, maila handiko txirrindularia, atzo aipatu genuen, Samier Dubalek eskaintza bat egin diola, atorren denboraldirako. Oso txirrindulari ona. Egia esan esprinean ondo moldatzen dena, aldapan gora ere erakusten ari kriston maila ona ematen duela. Eta benetan, garaipenak lortzeko errestasun handia dukan gizona, batez ere bere abiadura puntu arrebatik esprinetan ere ondo moldatzen dela. Hor dugu Iban Maio. Eta joko orain, Fermin, hirugarren posturako Ritxi Serranoren gandik 10 bat segundura. Petxarroman, Igor Anton, harrapatu egin du Komunitat Valencianakoa eta David Bernabeu atzetik. Antonek harrapatu ez, atzean utzi nahi du Petxarroman, eraso jodio, beraz Euskal Euskadiko beste txirrindulari bat podionera bidean. Honbait, lehertu egin da Petxarroman. Igor Anton, beraz. Eta erne, ez Petxarromani aurre hartuta. Ritxi Serrano Igor Antonek eta bere bidea joango da. Ez du bat ere urruti, bigarren postuarekin amets egiten hasia izango da unduzkero Igor Anton. Bien bitartean, ezkerrera hartzera doa Iban Maio, elmugaren bila doa Iban Maio, Urkiola gainean da, santutegiko aldapatxoa gainditu behar du elmugaratzeko. Iban Maio denboraldiko laugarren garaipena lortzera doa eta taldeari Urkiolan lehen garaipena ematera. Inork ezpaitu, taldeko inork ezpaitu inoiz lasterketa hau irabazi. Hemen da Iban Maio. Hogeita bigarren garaipena du gaurkoa profesionaletan. Txalo artean hartu du jendeak. Eta hor dugu Maio. Ondo merezitako lasterketa irabaziz. Iban Maiorentzat lehenengo postua, bigarrenerako hor dugu Ritxi Serrano, gaurten Errioxako itzulia irabazi du. Errioxako itzulian etapa bat eta sailkapen nagusia lortu zituen Ritxik. Gaur Urkiolan bigarren postua. Etxeko bi talde beraz, aurreneko bi postuetan Euskal Euskadi eta Kaiku. Gaur gogoratu etxeko 3 talde izan direla pelotoian. Aipatutako bi hauetaz gainera Orbea. Ritxi Serrano, Urkiolan bigarren. Oso ondo Ritxi, oso ondo. Eta 3. Igor Anton. Bikain Anton. Txalotzeko lana egin du eta gainera podiumean sartuz borobildu du bere jarduna. Hemen Bernabeu. Petxarroman ere sartu da eta atzean Anton Luengo ikusi dugu. Hemen dator Anton. Euskal Euskadi erakustaldia eman du. Aspaldian ikusi ez dugun bezalako erakustaldia eman du Euskal Euskadi. Hori da nagusitasuna. Garaipenaz gainera
Igor Anton podiumen sartu du. Beraz, txaloak ondo irabazita dituzte gaur Euskal Teleuskadikoek. Pena izan da, Igor hasi aurre horretan izan den erorikoa. Hor fokus kanpo utzi baititu, Rico eta Alejandro Valverde. Pentsa Valverde oraindik ez da oraintxe sartu da helmugan. Bai. Bai. Orantxe 8 zenbakiarekin Alejandro Valverde helmugan. Denbora asko galdu du erorketa horretan eta batez ere horrerorikoa izan den momentu hori Gero atzetik aurrera egin duen tarte horretan hor indar asko erreberri izan du. Eta ez da llegatu gainera, Maioren aldamenera. Gogoan eukan atxo ondo aurkitu nintzen. Eta gaur, egokia zen ibilbidea nintzako. Eta, taldeari mila esker eman behar diziot, behin berriro. Ikusi da zelako lana eta, horrela golana egin da gero, guztua, ez dakit. Etxean, guztira bastea, guztua bera egintza du adipen hau. Eta benetan mila eskertatik guzti, ez da. Azen euken gogoa horrelako astebete oso bat egitekoa ez, Burgosen irabatzia, todo Donostian oso ondo, gaur hemen bai. Ez dakit ezer demostratzerik, demostratu beharrik bazen euken, baina gutxienez ase zaitu ez, aste honek. Bai, balo batxeko da astinduan astea. Turra eta gero amorra hondian euken eta demostratu nahi nuen ez. Jentea beti dago, orain bolta, orain ez dakiz zer. Bizitu behar da momentu hau ez. Burgosen atxo Donostin gara hau, ez dago edozein eskura. Eta nik orain momentua bizi nahi dut ez. Gero aki jentea hau eta hau jaina gola eta orain buelta eta gero ez dakit urra eta ez. Pausuak ematen direna importantea dira. Nire 21 garraipena da hau. Eta hori ere aipatzekoa esan behar da, ezta? Beti jentea nahi du gehiago, nik ere bai, baina baloatu behar du behar pizkat ere lortzen dana, ezta? Gaur hortu dana, Burgosen hortu dana, atxo egin zana Donostiako munduko kopan. Eta hori baloatu behar da, ezta? Ez beti, ez dakit, jentea beti nahi du gehiago eta batzutan gehiago hori ezin da, ezta? Garaipena zurea baliz bezala ospatu duzu 3. postua. Azkenean Urkiola da etxeko karrera bat, ez? Lasterketa bat. Eta gainera taldeko lagun bati laguntza da ikaragarria eta gero niretzat gero azkenean Maiori laguntzarekin batera niri lasterketa polita egin dut ere eta oso pozik,